Kaixo lagunok, gaurko bideoan egunero ikus dezakegun fisika eta kimikako zalantza bati erantzungo diogu. Zergatik zabaltzen dira metalak berotzen direnean? Esaie bakarrik metaleri gertatzen, baina metaletan oso erraza izaten da hori ikustea. Jarraitu eta azalduko dizuet. Zer gertatzen da metalak berotzean? Material guztiek atomoak dituzte, eta atomo horiek energia handiago hartzen dutenean, berotzean adibidez, abiadura handiagoan mugitzen hasten dira. Metaletan ere hori gertatzen da. Atomoen dardara. Berotzean, metalaren barruko atomoek energia termikoa xurgatzen dute. Energia horrek atomoei dardara egiteko gaitasuna ematen die. Hau da, posizioan dantzan bezala hasten dira. Tarteak handitzea. Atomoek dardara gehiago egiten dutenez, euren artean dagoen distantzia ere handitzen da. Ezin kabitu egoten dira. Horrek materialaren egitura osoa zabaldu egiten du. Zergatik gertatzen da zabaltze hori hain nabarmen metaletan? Metalen egitura oso antolatua izaten da, eta atomoak elkarri lotuta dauden arren, beste material batzuetan baino errazago desplazatu daitezke. Horrek esan nahi du, berotzean, metalek zabaltzeko aukera gehiago dutela beste material batzuekin alderatuta. Metalen propietate horrek eragina du eguneroko bizitzan. Adibidez, udako beroarekin trenbideak zabaltzen dira, eta horregatik utzi behar izaten da tarte txiki bat trenbidearen zati bakoitzaren artean. Horregatik nabaritzen dugu treneko trikitraka hori, tartetxo horietan zehar ari delako igarotzen. Zubi metalikoetan ere zabaltze hori gertatzen da, eta horregatik dilatazio junturak erabiltzen dira. Metala zabaltzean tentsiorik sortu ez dadin. Beraz, hurrengoan metalezko objektu bero bat ikusten duzunean, pentsa. Zure aurrean, atomoen dantza txiki bat gertatzen ari da.